Jolasa tresna ezin hobea da ikasteko eta ezagutzak eskuratzeko. Baina nola uztartu jolasa eta ikasketa modu natural eta gozagarrian? Ikaselkarren kili-kili ipuin jostagarriak sortu ditugu, 4 eta 6 urte bitarteko haurrentzat. Ipuinak dira, baina ez dira edozein ipuin, guztiz osatu gabe daude, eta haurrak berak bukatu beharko ditu. Ipuin hauetako bakoitzak, abentura batean murgilduko du haurra, eta bidean zehar, jarduera eta denbora pasa jostagarriak proposatuko dizkigu. Koloreztatu, zenbatu, moztu eta itxasi. Gainera, euskerazko kantak eta puntako bertsolariek berariaz proiektu honetarako sorturiko bertso sortak ere aurkituko ditugu. Eta 6 urtetik aurrerakoentzat ere badugu zer eskaini. Kilimak aisialdirako kuaderno jostagarriekin, ikasleek haien irudimena landu eta jakingura asetu ahal izango dute. Kili-kili eta kilimak, biak ala biak jolasaren bidez ikasteko proposamenak.